Kezo, gomen! Kaixo, bien izan. Ondo eta zeu? Oso ondo, sopoz bik amene gotiaz. Jo, mine izan, etutzi agen. Placerra, placerra ez zurekin egotea, bai. Bueno, ogo, pilota dioia, profesional, marian, ibile zinez, eta okrez banago, 2006ko ustailan debutatu zenuen altxandoko pilotalekuan, ez? Bai, bai, ja urte asko pasatu dira, baina, bueno, horrein digede akorduan daukat, eh? Egun hori, egun horrek ez dira azten, eta, ba, bueno, egun oso polita izan zen niretza, da ez ustekoa, eta, bueno, debutatzea tokatu zen. Eta, bueno, urte gitxi egin nahi esan profesionaletan, baina, bueno, esperientzia oso polita, lagun asko genituen, da egia esan oso pozik, oso pozik. Zelan gogo galtzen oso egun hori? Bueno, ba, uda esan, akordetzen, jaiak ziren, otxan dion, eta otxan dion, ba, bueno, abadinotik nahiko gertu dago, eta lagun asko, familiar asko, eta, bueno, partiduak horretan uste dut irabazi egin nahuela. Ze jogatu nahuen, nitan alda eta jolastu genuen, beraz aluze eta zubietaren orka. Da irabazi egin nahuen, egin nahuen, hasi oso pozik, da eguna bintzat akorduan dagoa. Ez da azten, horlako eguneak eta ez dira azten. Iru gute eman zenituan profesional maietan, esan dezakegu beste batzuak baino igual gitxiseago iraunzen dula zure errepidean, zer iritzen duzu horren inguruan? Bai, ba, gira esan oso gazte debutatu nuen, hemen hortzimeretzi urtekin hor bueltan. Eta, bueno, lehen urtea oso ona urte terdia ona izan zen, baina, bueno, gero eskuko arazoak ere egin dituen. Bai, operatu egin nuen eskua, eta, ba, ezin nion, buelta eman horri, eta, bueno, eskuekin beti bueltaka, masajista, bestea, eta, bueno, gero baita, ba, krisiare sartu zen, pelotan ere, pelotari asko, partida gutxi, eta, ba, bueno, pelotari batzuk, urten behar izan genuen, eta, bueno, pena bat, ze orso urte gitz izan ziren, baina, bueno, esperientzia moduan eta oso ondo, oso ona izan zen, egia esan. Zer izan ziren urte horiek zuretzat? Zer izan ziren? Ba, bueno, azkenean oso gaztean nintzen, ez? Oso gaztean nintzen, eta mundu berri bat izan zen, niretzat, eta, ba, bueno, lagun asko egin dituen hori bai, pelotari asko, herri asko bizitatu, Euskal Herritik bueltaka, da hori ba azkenean noberantzako ere oso aberazgarria da, eta bueno, horrekin geratzen da, ez gehien bat urte gitz izan ziren, baina lagun asko egin ditut, oraindik ere batzuk mantentzen ditut, eta egia esan horrekin geratzen da. Zer da pilota bat zuretzat? Zer dan pilota? Ba, bueno, guretzat pilota gu txikitatik, abadino oso herri txiki bada, eta beti frontoira itakin, etiokin, beti frontoi, pelota inguruan beti izan dugu, ez familia mintzat, pilota mundua, partiduak ikusi, eta bueno, beti pilota buruan, pilotakin, frontora, eskolatik urtean da frontora, eta bueno, beti izan da pilota deporteri, bakutxunena, ero guretxean, eta niretzat ere bai, da, bueno, niretzat oso importante izan da. Horrendik ere jarraitzen dut, hasi que, ba, bueno, oso, no. Horrendik ere jarraitzen duzu, abilezia moruan, eh? Claro, hori, bai, ja, pelota utxin nuenean horrendik ere, ba, bueno, gaztea nintzen, eta irurtekin horrendik, ba, bueno, jarraitu egin nuen pelotan, afisionatu maian, baina, bueno, gero ja, ba, bueno, lanean hasi nintzen, eta ja, ba, itxi egin nuen pilota, baina, bueno, afisionatu moduan beti jarraitzen du, beti alegitzen gara urtean, ba, ero Iruñara, ero Labritera, ero Bilbora, ero joten gara, bai, lagunekin, beti partido bat ero bi urtean joten gara ikusten, da, bueno,
Eta gero etxean ere, ba, beti partiduen bat ikusten dugu, eta ba, bai, pilota beti jarraitzen dugu, txapelketa ari da jolatzen, ba. Eta ba, bueno, beti jarraitzen da, bai. Esan dozu, lanean hasi zinela, bilegien. Hori da. Han, Abadiñon bertan, Abadiñon badagolako tailer bat, eta, bueno, pisak egiten dugu kotxen dago, pisa batzu, pisak egiten dira, eta da, bueno, han lanean egiteko aukera eman zidaten, da, ba, bueno, lanean hasi, da, hori da, dagoena, ez, lan egin behar da, bizitzeko, eta, ba, bueno, lanean hasi ginen, da, pelotaia, ba, bueno, lehen, ba, pelota lana pisak usartzen genituen, baina, bueno, ja, lanakin jarraitu nabain, da, pelotaia, ba, beste, bigarren maila batera. Bola, zergatik nahizatu duzun, nuz, egiten duzun lan begira. Hemen galdera esperimentalak guztetan jakuz eta agloak naztu apurpen orduz. Galdeteko galdutuz, zein lotuga egingo zenuke pilota eta taiega ben agustean. Hombre, ba, pilota azkenean, ez? Tailerrea azkenean lan egitea ere gogorra izaten da. Pilota ere gogorra da, ez? Entrenamentu asko egin behar dira, eskuak ere, ba, mindu egiten dira, eta, bueno, ba, zaindu egin behar da, ez? Pilota munduan zaudenean, ba, zaindu egin behar zara, baina, bueno, lana, ba, lana da, eta, ba, egunerokoa da, eta behar beharrezkoa da, baina, bueno, pilota munduan ibiltzea eta ba gogorra da. Gogorra baina politagoa, lan egitea baino politagoa da. Bai. Bai, ze benetan pilotan egiten dutenek ba beraientzako lana da ere bai, ez? Baina bueno. Niretzako ba bietako bat elegidu berrezkero, ba pilotan elegiduko, eh? Zer da frontoi bat zuretzat? Zer da frontoi bat? Ba, joder, ba, ez dakit, eske, frontoia, ba, dana, ordu asko sartu dotaz frontoian, txiki-txikitati, baitakin, frontoian, lagunekin frontoian, beti frontoian, ba, eskuz ez bada, ba, palakin, ero raketakin, ero futbolan ere frontoian egiten genuen, orduan, ba, ez, ane abadeñon, ba, bueno, ba, frontoia, ba, dana, denetara jokatzen zan frontoian. Eta, bueno, ba, frontoian iretzako da, ba, ordu asko pasatu ditut frontoian, eta ba, dena izango zen. Bai. Bigarren etxe bat. Eh? Bai, bigarren etxe bat, esan leke, bai. Egia esan, ba, etxetik eskolara, da eskolati, ba, frontora, da frontoti, ba, etxera, etxetik, frontora. Beti, frontoia beti izan da, ba, elkargune, ba, lagunekin ere, bai, da, ez da gizu, ba. Familizak, zer, esaten dutu, gagaiagetan, pilotaz. Bueno, ba, ez, nire etxean beti pilota beti izan da, beti egon da hor, ez, ba, nire aitona izan zen, botilleroa, García Niño botilleroa, bai, nire aita bere pilota munduan beti egon da sartuta, tio ere bai, tal, da, azkenean, ba, pelotan, ba, beti izan da etxeko, ba, ba, berbaiteko, ba, pelotaz, besteaz, da, bueno, ba, etxean oso pozik, azkenean ez, ba, etxeko txemea, ba, pilotaria eta tal, profesionaletan debutatua, eta ba, ilusio handia danontzat, nahiz eta gero, ba, bueno, urte gitzi izan, baina, bueno, hasiera baten, ba, ilusio handia eta da oso pozik dano. Buriositate bateko, amore bieta laugarenan jokatu dozu, edo ez. Nola? Amorebietako pilota. Ah, bai. Jokatu dut. Bai, amorebiet, bai, uste, hor, azkenean Bizkaia inguruan, ba, pilota leku gehienetan jolatu dugu, da, amorebietan ere bai, ganera horre amorebietan lagun batzu ere bai ditut, eta bai, hane jokatuta, nago, bai. Bueno, mila izkak, etortzea gaiteko, benetan. Benetan, zuri, eskerrik asko, imitazio egitea gati eta nahi duzun arte. Bilaleko diago guzu handi bat gugo jendean. Bale. Gugo jende. Muy bien. Agur. Agur.